Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. 35. edizioa dakar aurten urriko azken asteleenak eta 306 saltoki izango dira aurten Gernika Lumon, iaz baino gehiago. Goizeko 9:00 zabalduko dute azoka eta ordu biak aldera egingo dute gaztaren enkanto. 277 saltoki izan ziren iaz urriko azken astelenean eta gehiago izango dira urten, 306 hain zuzen ere. Hainbat produktu ekarriko dituzte Gernika Lumora Bizkaitik eta Euskal Herri osotik heldutako baserritarrek. Gainera, barazki, fruta, lora, txakolin, ezti eta gaztarik onenak sarituko dituzte epaimahaiek. 9:00 zabalduko dute 35. egingo duten azoka. BBKren laguntzarekin antolatu dute aurten ere. Erakunde horretako ordezkari Alberto Madariagak azaldu duenez, lehenengo sektoreari laguntzea da BBKren oinarrietako bat, eta ildo hori jarraituta laguntzen dute baita ere urriko azken asteleneko feria. Esplotazioa guztiak txikarrak izanik, eure laguntza berri behar dabe. Zergaitik beste esplotazio batzuk edo atzerritatik dagozen produzio ereduekaz konpetitzeko laguntza bare ikaz daukie, oso gogor. Horretaz hori behartzen dugu guk eta horreri jarraituta batez be kostuak direlezan bizagoak produktu hori ataratzeko, produktu onak, naturalak, desberdintzen gaituenak behar bada beste produzio batzukin. Horretara zer gure dugu zuzenien baserritik plazara egon daitela eta desbentaja hori edo beste esplotazioak eta kanpoko esplotazioak egiten gan daukaguna murriztute eta euren gan ez be hobetu izan daiten eta kontsumitzaileak zuzenien produktu naturalari eta berezi juri erosteko. Ordu biak aldera egingo dute gaztaren enkantea Merkurio iturriaren aurrean. Jose Antonio Bastegi eta Marko gidatuta gazta irabazlea 6.700 euroan erosi zuen iaz mendata berri jatetzeak. Markarik ez zuten hautsi eta aurten Ordiziako gazta txapelketan ordaindutako kopurura heltzea ere zaila izango da. Izan ere, segurako Karmele Muruaren gazta irabazlearen erdiagatik 13.050 euro ordaindu ditu aurten Idiazabalgo Anpo Konperatibak. Gernika Lumoko ospitalea ambulatorio handi bat dela kritikatu du elak. Gabeziak dituela dio eta benetako ospitale baten moduan funtzionatzeko baliabideak jartzeko eskatu dio Osakidetzari. Gernika Lumoko osasun zentro berria inauguratu zutenetik urtebete igaro denean, Eusko Jaurlaritzak ospitale bat legez saldu zuena, gaur-gaurkoz ambulatorio handi bat baino ez dela dio sindikatuak. Hori dela eta ospitale legez funtzionatzeko beharrezkoak diren baliabideak eta langileak jartzeko eskatu dio Osakidetzari. Elak kritikatu duenez, ospitaleak laborategi zerbitzurik ez du gauetan, eta pazienten analiziak taxian bidali behar izaten dituzte Galdakaoko ospitalera. Oherik ere ez du oraindik, kirurgia txikiko ebakuntzak egiten hasiak diren arren, eta garbitzailerik ez da izaten gauetan. Gainera, behar dituenak baino mediku eta langile gutxiago dituela dio, eta larrialdi zerbitzuetarako 13 medikuak ez direla nahikoak. Hidrokarburoak ustiatzeko zundaketek dakartzaten arriskuen aurrean, herritarrak babesik barik daudela salatu du EH Bilduk Bilbon emandako prentsaurrekoan, udalak ikusle hutsak sentitzen direla esan du Bermeoko alkate Idurre Bidagurenek. Azken asteotan, Euskal Kostaldean zundaketak egiteko zenbait baimen eman ditu Espainiako gobernuak. Horren harira, adierazpenak egin ditu EH Bilduk. Besteak beste, Idurre Bideguren Bermeoko alkateak eman ditu azalpenak eta herritarrek duten babesgabetasuna salatu du. Izan ere, zundaketak arriskutsuak izan daitezkeen arren, ez Eusko Jaurlaritzak, ezta Espainiako gobernuak ere ez dute informaziorik eman. Espainiak erabaki horiek Euskal gizarteari bizkarra emanez hartu dituela uste du koalizioak, eta zundaketek egunetroko bizimoduan eragin dezaketen arren, kostaldeko udalak ikusle hutsak sentitzen direla esan dute EH Bilduko ordezkariak. Herritaren artean, ezinegona zabaltzen ari dela ere nabarmendu dute. Hain zuzen, 5 enpresak jaso dute kostaldean zundaketak egiteko lizentziak. 36ko gerran ustez musikan hildako anarkisten gorpuak bilatzeko lanekin jarraitu dute Zubietan. Arantzadiko kideak ere han izan dira eta gorpuak ez, baina balak eta bestelako objektuak aurkitu dituzte.
Ustez, 36ko gerran hildako 3 gudari anarkisten gorpuzkiak bilatzen jarraitu ahal izateko, Zubieta baserriaren ingurua garbitzeko auzolana egin zuten Domekan musikan. Hain zuzen, inguru zabalagoa garbitzeko asmoz egin zuten auzolanerako deia. Guztira 15 lagun batu ziren eta Arantzadi zientzia elkarteko 6 kide ere musikan izan ziren. Erabilitako eta erabili gabeko balak, sardezka bat, edota kanpindendak eusteko untzak aurkitu zituzten inguru horretan. Hala ere, gorpurik edo gorpu atalik ez zutela aurkitu argitu dute. Kirolean futbola ekarriko dugu gurera. Gernikak bana egin du Real Unionen kontra Federazio Kopako finalean. Bueltakoa, Irunen jokatuko dute datorren eguestenean. Gernikak eta Real Unionek bana berdindu dute Federazio Kopako finalaren joaneko partida. Datorren eguaztenean, Irungo Estadion Gal futbol zelaian jokatuko dute bueltakoa eta orduen argituko da bietako zeinek irabazten duen Federazio Kopa. Eguazteneko partidaren aurretik, baina, asteburuan 3. mailako 10. jardunaldia lehiatuko du Gernikak. Etxetik kanpo, Saiaren kontra jokatuko du Domekan arratsaldeko 5:00. Eta ligako 3. partida ere irabazi egin du Gernika Bizkaiak. Mario Lopezen neskak beraz, lehenengo jarraitzen dute sailkapen orokorrean. 3-3 irabazi ditu. Eguestenean Madrilen Ribas Ekopolizen kontra jokatutako partida ere irabazi du Gernika Bizkaiak, 67 eta 73. Hala, emakumezkoen ligan lehenengo postuan da. Asteburuan etxean jokatuko dute Gernikarrek. Gran Canaria taldearen kontra lehiatuko dira Zapatuan, arratsaldeko 6:30 Maloste kiroldegian. Eta amaitzeko, astelenean Gernikan dagoen zita garrantzitsua ahaztu gabe ezin aipatu barik utzi Zapatuko astelentxutxu. 6. edizioa Dakarte gazteek eta 11:00 zabalduko dute infogunea. Eguerdi parterako Merkatu Plaza paellekin beteko dute. Txutxu gazte taldeak egun horretarako egin duen bideoarekin agurtuko dugu albistegia. Besterik barik, ondo izan. Kritika tiene, urbildu barik no vale. Zer? Kritika tiene, urbildu barik no vale. Asamblean parte hartzen, urte osoan zier gauzak antolatzen eta jakitzen zer dan kolektiboan zauzer antolatziek dekon dakarren satisfazioa. Eza dezu bale bain gondon noiz, baina horrek nono izaten guzunak azken ez dugu zeitzen gazen noiz. Horren ikustu dut, esan birko gona benga aiaztak geurrin godo, da emon hori pausuz azkenin zer, bizitzen zemat biderpentsetan guen ningu do, da gara azkenin ez duen, azkenin nahi hori. Eta aprobetzetako atzua asamblea dauz, ala izen erramientak errestu aldotzu zen asamblea bat. Txu bat zure barbuen ez, hori garatzeko aukeri emoten dugu eta emon nahi dugu. Gernikeko gazte zara, komunike guzu Gernikeko gazteekin, etorri azten eta moruliak ondo de kasuz. Ale sale paille. Ale barik ez dau paillearik. Ale sale paille. Ale sale paille. Ale sale paille. Ale sale... Nik ez dugu da inbesteko hori eta bera. Ale sale paella. Ale sale paelle. Aleri barik ez dau paellarik. Ale sale paille. Ale sale paella. Ale sale paille. Ale sale paille. Ale sale paella. Bueno, joder.